Gaur pankarta berria ikusten dugun bezala, petore bai, hemen jartzen du pentsio minimoa. 7 urte eta piko hemen gaudela plazatan, eta esatzen genuen 1.080 euro gutxiengo izatea pentsioa. Baina Nafar gobernuak osatzen du, joan da urte batzutan osatzen gutxi duten hori, eta oraingoan 1.035 igo dute, ja 25-erako. Eta orain hemendik aurrera ez dugu 1.080 izango, baizik eta potzi gauden Nafarrok osatu duna 1.035 arte ongi dago, baina oraindik eskaz. Orduan, hemendik aurrera eskatuko dugu gutxingo pensionien berdina izatea gutxineko pentsioakin. Zer gertatzen da? Zu bizi bazara norbaitekin, zure bikotea du, zure txekoak, kobratzen badute gehiago, esan nahi dut, zurea ez dutela osatuko. Egon behar duzu, zu bakarrik bizitzen kobratzeko, osatzeko 1.035 arte. Zer zurekin bizi denak kobratzen modu beste pentsio bat, pasatzen gainditzen duzu minimo hori, orduan ez dizute osatzen. Eta guk eskatzen duguna ez familia kontutan hartzea, euzin pentsioa kobratzeko. Zer adibidez, emakumeak elituko dire okerrago beti bezala. Orduan eskatzen duguna da hori individuala, nor bera bakarrik kobratzea bere pentsioa. Berdin da, norekin bizi edo norekin ez den bizi. Eta hori bino gehiago noski, oso bajoa daude, esan edut hori. Dena dela, partido politikorik ez dugu hori eskatzen diegu, ez erabiltzeko olako historiak, beraien trukerako eta hori. Horiek izan beharko luke, olako gauzak, edo adibidez, servizio publiko nata hori dena egin zutena, mantentzeko, berdin aparte, zeatikan, bere rentzilakin eta hori, hortik fuera. Jarraituko dugu, ez dago eskubide, dena dela emakumeak beti gaizki gaude, eta badaude gauza asko orainik konpontzeko, ez soldata do pentsioa bakarri, baizik eta zaintzak eta abar, ulertzen. Orduan orainik borrokatu behar du, arrakala jarraitzen du izaten. ¡Gutxieneko soldata!